Esaidak nonago gorputz horren barruan jarraitza alduk, bizirik jarraitzea alduk. Esaidak zergatik bizitzatik deskonektatua izen, norazkutatua izen. Joder, hainbeste denboran sortu du antena, benetan bertan bera utzi beharra duk. Esaidak izteko batek lurpera zan laga beharra duk, etzi egin beharra duk. Pentsatzak ipuin honetan aldatu den bakarra izan naizela, inorra aldatua da. Joder, hainbeste denboran sortu du antena, benetan bertan bera utzi beharra duk. Ta oraindik haizeak lortzen jarraitzen dik, ta euriak lotagoena bustitzen. Ta oraindik gogoratzen nau irribarre itzalezin hartaz, begiaien argiaz, nire argiaz. Nahiko garai bizi konektatzeko, nahikoa da garaia da bizitzara konektatzeko, nahikoa da garaia da bizitzara konektatzeko. Ta oraindik haizeak lortzen jarraitzen dik, ta euriak lehotagoena bustitzen. Ta oraindik gogoratzen nau irribarre itzalezin hartaz, begiaien argiaz. Norazkutatu aiz, bizirik jarraitzea dut, mesedez favorez. Esaidak zergatik